ardua izangoa. Esan. Esperimentua egiteko. Barurako unibertsoa kuantifikateke egun nura maitu aurretik erabaki hartu beharra izan zuten. Ies egin alabetan itxoin errugabeak zirela antzesteko. Esan zaldezko ezintzilari? Esan behar duzu ni. Pentsatu. Hasi bai. Eta ingurura begiratu nuen ikusteko neonezko argiak nola ikun sentiratzen gintuen noben esanez. Azkeneko instantean, azkeneko batxari. Eta zer gota diogu horre? Xaboia! Zula! Eta xaboia! Ies egin alabetan itxoin errugabeak zirela antzesteko. Eta larritzen hasi zen ametxera hilen asanbladatan bi aukera soili ditut